Euskal Y-aren proiektuak nahiko itxura txarra zeukan egin zenean, duela 25 bat urte, eta itxura are txarragoa dauka oraintxe bertan 16 urte daramatzagunean bere obrak egiten. Arazoak multzokatu daitezke, laburbildu daitezke 3 ardatzetan. Alde batetik arazo medioambientalak bazeuden hasieran eta badaude gaur egun. Sekulako obra da, gure orografiara moldatzeko tunela, biaduktoa, eskema horri erantzuten dio, eta beraz, naiz eta ez den asko ikusten, tunelean doalako bere eren batean, bi erenetan kalteak hortxe daude, eta esate baterako guri esker jakinda aurten Gipuzkoako adarrean bakarrik 30 iturburu lehortu direla, eta obratzar horiek egiteko ere sekulako isurpenak bidaltzen dira atmosferara, eta naiz eta gero garraio elektrifikatu bat izan, aspalditik EHUko adituek frogatu zuten, berreskuratzeko obretan isuritako emisio guztiak martxan egon beharko dela 100 urte gutxienez. Eta hori gutxi balitz, esan zaigu baitare, balioko duela merkantziak kamioietatik eta errepidetatik trenera ebidaltzeko, baino hori ere duela 3-4 urte gezurtatu zen, esan zitzaigun ja Espainiatik, ez direla joango jundizetik behera, zera merkantziak tren horietan, abiadura handiko trenetan. Beraz, arazo medioambientalak hortxe daude, hortxe zeuden eta hortxe daude gaur oraindik ere. Arazo sozialak ere badauzka, bazeuzkan hasieratik ikusten zen proiektu bat zela, ez zuela balio izango lurraldea orekatzeko. Balioko zuela hiriburuen nagusitasuna oraindik gehiago areagotzeko. Izan ere, geltoki bakarrak hiriburuetan daude. Eta esate baterako, nahiz eta Durangon, Tolosan edo Legutioko herritarrek haien kalteak ikusi, ezin izango dute erabili haien udalerrietan. Eta beraz, azkenean izango da proiektu bat, Euskal Herriko eta kasu honetan EAEko zonalde batzuk usteko edo uste prozesu horretan ez duena inolako kontraeraginik izango. Eta aipatu behar dira noski ere arazo ekonomikoak. Hasieratik ja esaten zen 1987an egin zenean lurralde plan sektorialaren aurrerapena, esan zen ja 3.000 milioi balioko zuela, diru hango edo garai hartako dirua pixkat inflazioarekin eguneratuz gaur egungo 3.600 milioi euro izango ziren gutxi gora bera, baino obrak hasi bezain laster Eusko Jaurlaritzak ateratako liburu batean, bapatean aurrekontua bikoiztuta agertu zen, ja 5.000 eta 900 milioi euro izango zirela esan zen, eta gaur da eguna Jaurlaritzak berak onartzen duela proiektuak balio izango duela 6.500 milioi eurotik gora. Badirudi ja inorri etzaiola jola. Esaten zaigu behin eta berriro ere proiektu hori Espainia osoak ordaintzen duela, baina egia dena da, enkomiendan daukagun tokietan guk ordaintzen dugula 100% eta ez da gutxi. Proiektuak eta zuzendaritzak guk geuk ordaintzen ditugulako, eta hori baino okerragoa da, Espainiak EAEko Euskal Y-koan inbertitzen duen diru guztia, dala diru bat ez doana beste azpiegitura batzuetara. Eta horrela ulertzen da Renfek eta Adifen azpiegiturak daukaten gainbera EAEn. Beraz, gure ustez, atentzioa hor jarri beharko litzateke ohiko trenbidean. Eta hain zuzen ere, hitz egin nahi genuen gaurko legezbesteko proposamenean, Euskal Y-koa eta Nafarroako korridorea lotu behar duen trenari buruz. Izan ere, dakizuenez, 2 proiektu daude mahai gainean, abiadura handiko tren plataforma berrien bidez lotzeko, bat da Ezkio itsasorekin lotuko duena, badirudi hori dela Jaurlaritzaren gogokoen proiektua, 2.000 milioi inguru balioko duena, eta Aralar azpitik tunel bat planteatuko duena 21 kilometrokoa. Eta horren aurrean, badago beste proiektu bat, abiadura handiko tren plataforma berri bat planteatuko duena Sakanan eta Arabako Lautadan, eta badirudi 700 milioi euro inguru balioko duela, beraz ia 3 aldiz gutxiago, eta badirudi proiektu hori gehiago dela Espainiako gobernuaren gogokoa edo gustokoagoa. Guke gaurko legezbesteko proposamenean ekartzen duguna da 3. proiektu bat, zeren eta ezin dugu ahaztu 1875etik
Iruña eta Gasteizek badaukatela lotura bat ohiko trenaren bidez, eta uste dugu bertako orografia oso aldekoa dela, bertan gaur egun Iruña Oka eta Altsasu bitartean esate baterako 160 kilometro orduko abiadurak lortzen dira, oso abiadura onak, ez ahaztu Euskal Y-koan lortuko diren abiadurak izango direla 220koak, beraz, hor Iruña Oka eta Altsasu artean lortzen direnak ez dira askoz bajuagoak, baina proposatzen duguna da trenbidea modernizatzea eta hobetzea, eta horrekin lortuko lirateke 200 kilometro orduko abiadura oso lehiakorrak. Gainera, ideia hau esan behar da ez dala bakarrik EH Bildurena, eta aipatu behar dira azken hilabetetan egoten ari diren 3 ekimen garrantzitsu. Batetik ekimen sindikal bat dago. Pasaden urteko maiatzean, Renfen eta Adifen ordezkapena daukaten sindikatu nagusiek, Komisionesek, UGTek, CGTek, SEMAF, Sindikato Ferroviario eta beste batzuk, egin zuten manifestu bat, esanez, Iruña eta Gasteizen artean ez daukala zentzurik abiadura handiko linea berri bat egiteak, eta modernizatu beharko litzatekela gaur egun dagoena. Bikoizketak eginez, bikoizketak egin behar diren tokietan. Kortak eginez, kortak egin behar diren tokietan. Esate baterako, Altsasu eta Iruña artean ez dago bikoiztua trena, eta hori bikoiztu litekeela. Beraz, hori sindikatuen ekimena. Bigarren ekimena, aipatu behar da, herritarren ekimena. Herritarren plataformak batu egin dira Burgoskoak, Arabakoak eta Nafarroakoak, eta sortu dute plataforma bateratu bat, deitzen dena Alternativa por el Tren, trenaren aldeko alternatiba, eta egia esan hainbat ekimen egiten ari dira, baino azken hilabetetan ekimen bat oso interesgarria abiatu dute, eta da crowdfunding kanpaina baten ondorioz enkargatu dute azterlan informatibo bat egitea, Burgos, Gasteiz, Iruña eta Zaragoza artean erakusteko bertan modernizazio obra batzuekin lortu daitekela 200 kilometro orduko batezbesteko abiadura oso lehiakor bat. Azterlan hori egiten ari dira 3 ingeniari, bide, ubide eta portuetako 3 ingeniari, eta ja aurkezpenetan erakutsi dute hori posible dela. Eta hirugarren ekimen bat ere aipagarria da, eta da instituzionala. Ibilbidean dauden tokiko entitateek sinatu dute manifestu bat pasaden martxoan, esanez, oraintxe bertan, aipatzen ari naizen ideiak. Iruña eta Gasteiz artean, eta inkluso Burgos eta Zaragoza artean, ez dela beharrezkoa abiadura handiko linea berri bat egiten hastea, zeren eta bertako orografia aldekoak baimentzen du obra batzuk eginez hori modernizatua izatea eta abiadura lehiakorrak lortzea. Manifestua sinatu zenean 35 tokiko entitatek sinatu zuten martxoan esan bezala, eta gero eztabaidatzen ari dira udalez udal mozio hori, manifestu hori, eta beste 15 udal batu egin zaizkio ekimenari. Eta adibidez, aipagarria da, esate baterako, Altsasu horren alde egin duela, eta bertan geroa baik ez duela erakutsi aurkakotasuna manifestu horren aldean. Eta noski, aipatu behar da baita ere, EH Bilduren ekimena Madrilgo Kongresuan. 2022ko aurrekontu orokorretan lortu dugu partida bat sartzea 200.000 eurokoa, zertarako azterlan informatibo berri bat egiteko, hain zuzen ere, Burgos, Gasteiz, Iruña eta Zaragoza arteko tartean erakusteko egin daitekela prestazio altuetako trenbide bat, mistoa izango dena, merkantziak ere eramango lituzkeena, eta abiadura lehiakorrarekin. Beraz, nik uste lau ekimen horiek oso interesgarriak direla, eta hain zuzen ere, azken ekimen honetan, Madrilen lortutako eta aurrekontu orokorretan datorren partida hori bete dadin, jarri dugu gure legezbesteko proposamenaren bigarren puntua. Eta bertan eskatzen diogu Jaurlaritzari kolaboratzeko, laguntzeko
naiz eta bere eskumen zuzena ez izan, baino EAN ere indarra izango duen azterlan informatibo bat denez, kolaboratzeko bere garapenean, beste azterlan informatibo batzuekin egiten duen bezala, naiz eta bere eskumena ez izan, Nafarroako gobernuarekin batera eta noski MINMA ministerioa, eskumena daukan ministerioarekin batera. Hori da gure legezbesteko proposamenaren bigarren puntua. Eta lehenengo puntua zentratu egin dugu berritasun batean. Zeren eta aipatu behar da, Europan ere berriak etorri direla tarte honi dagokionez. Alegia, Euskal Y eta Nafarroako korridorea lotzeko trenari dagokionez, pasaden abenduaren 14an, Europar Batzordeak argitaratu zuen hainbat urtez egindako berrikuspen baten emaitza, eta bertan, erakusten da nola, 2030 baino lehenago ez denez egingo esandako abiadura handiko trenaren linea berria, proposatu dute, plano honetan ikusten den bezala, zer zegoen lehen sare basikoa deitzen den Europako sare transnazionalaren artean, eta gaur egun proposatu dutena, 2022an proposatu dutena, hasiera batean Gasteiz-Iruña Morez zegoen eta beraz abiadura handiko linea berri baten alde egiten zen, eta hori ordezkatu eginda kolore berde batez, eta horrek esan nahi du, oraintxe bertan, Europak ere onartzen duela sare oinarrizko horretan ez dela egon behar abiadura handiko linea berri bat Iruña eta Gasteiz lotzen, baizik eta linea konbentzionala hobetu egin behar dela, modernizatu egin behar dela, baino zentzu horretan gure legezbestekoan aldarrikatzen dugun zentzuan. Beraz, gure lehenengo puntuan esaten dioguna Jaurlaritzari da bat egin dezala Europar Batzordea berrikusten ari den TEN-T sarearen linea horrekin. Egia da oraindik ez dagoela guztiz aprobatuta, baina azken tramitean dago, eta beraz uste dugu ja Jaurlaritzak bere planetan bat egin beharko lukela ideia horrekin, eta da Euskal Y-koa eta Nafarroako korridorea lotu behar dituen trenbide bakarra izan behar dela gaur egun jada dagoena, modernizatua eta hobetua, zeren eta uste dugu bertan oso egingarria dela 200 km/orduko abiadurak lortzea hemen esan bezala. Beraz, uste dugu Jaurlaritzak entzun beharko lukeela sindikatuak, entzun beharko lituzkela herritarrak noski, baita ere afektatuta dauden tokiko entitateak, eta oraintxe bertan ere Espainiako gobernuak eta Europar Batzordea esaten ari dena. Guke jarraituko dugu lanean, Espainiako aurrekontuetan datorren partida hori bete dadin, eta jarraituko dugu lanean Gasteiz eta Iruña lotzeko tren sozialago eta berterratzaileago baten alde.